bueltan Miluzera, Iazki, azken aldian, saretan eta etengabe tankerako bideoak agertzen zaizkit, aberaztu nahi duzu eta ez dakizu nola, nik erakutsiko dizut eta horrelakoak etengabe. Ze begiratzen egongo zinen? Ez dakit, bueno, agertu zaizkit behintzat. Eta esan dut, eka ba, ikastaroetako batera zen eman eta 500 euro, ikastaroa. Da sartu zera? Du naiz? Eta orain badakiz zer egin behar dena erazteko, badakizu zer? Zer? Eman 500 euro eta kontatuko dizut. Dato zela gure lehiakideak. Barrela? Hori da sekretua. Uxietan nik Eneko eta Gaizka iratitan edo badatoz. Ez dakizu ez dakua nola irabazi? Ez. Ba eman. Jende horrek horrela egiten du dirua, bada ez bada, 500 euro ematen badizkiozu, aberaztu, horrela, aberaztuko ez zara, ba. Zuek momentuz, uxu bendika, alizarete, aberazten horrela ez dugu esango, baina... Eta kuartzeko, bai, bidea zein den badakigu, baina nola iritsi, oraindik ez dugu asmatzen. Nahi duzu ikastaro bat? Egin behar da, 11 osatu eta urrezko galdera zuzen erantzun. Hori badakizue. Erakutsizuk. Hori izan da? Urrengoan ikusi nahiko zintuzketzu. Bai, aldatuko ditugu... Venga, ba. Ados? Zuzendaritza ados? Ez, lastima. Bueno, saiatu gara. Endika beti ari da, Zirrikitu bila, ea honela, txantaje emozionala, bestea. Momentu baten bonbila bizten hori bai, zuk irabazten bazuzakuz, zeo zer horiko da, azkara ja da, kalkulak egiten. Ez. Egia da momentuz, momentuz, 10. saioa, 10 saio, Miluzen. 10, 10! Oso malizarete. 10! Segi, eta dabilenak irabazten duzakua, Beraz, zaraitzen. Hau bikote, zorte hon. Eneko eta Gaizka bigarren eguna gure zaraustarrentzat aita seme. Politxe da berbie. Aitxe semiek. Politxe da. Eneko, 1000 euristak zarete Miluzeri esker. Bai. Bueno, 500 emango nizkioke oain, antxone igual, eskupekua. Beste bat, ja. Badago negozioa egotuz, Gaizka, aurreko programan urrezko galderaren erantzun zuzena. Bai. Ondo? Gustora. Finala oso nabe bai? Bai, penatxo bat egin hor, zakur horiek. Baina, ondo, esaten duguna, dabilenak lortzen du, eta oso ondo kokatuta be bai? Eza erekin hasita, kamiseta ere. Bai. Nolako egurra da, ezpala alboan. Alakoa. Claro. Ondo, biak ere oso fin, Arkitektura ikasle esango dugu, Eneko, eta Gaizka irakasle, eta patroia, dinetzat Antxoni, non da patroi? Enbatan edo? Enbatan, bai. Enbatan, hainbat lekutan ibili naiz, baina, bai. Eta traineruko arraunlariek ikusten dute Miluze? Batzu, bai. Gauero. Ikastaro gauka, Iazki. Azte buruan adarra jodiate. Bai, horrekin. Oso ondo. Ez dakit, arraunlarizek azbeti eukidotolako. Bai, ez da. Zeo zer, gustatu neuri. Literatura edo izango da. Bai, literatura. Kresala behar bada igual. Kresala izango da. Ongi etorri, bikote. Esker. Kresal gutxi, iratian, ezkatozko saldetik. Ez. Baina ongi etorri, hala eta guztiz ere, zer moduz? Ondo, gustora. Bai? Bai. Iratizun hondik? Elorrizo. Elorrizotik. Eta hane? Gizaburu. Hori lekitxo inguruan eta? Bai, urruti kresal pixka bat iritsi zaigu orduan, ez da? Bai, hasi nundi atorren arabera, bai. Ondo. Dabilela izea bintzat hori ere seinale hona data. Bueno, zertan ari gara, irati? Miluzen aritzeaz gain, kurrikulumari erreparatuta eta? Lanean, oin, bai. Lankideak zarete? Bai. Eta lan egiten duzue? Galdakanoko terceran, bai. Hirugarren solairuan. Erizainak zarete? Bai. Zehazki 3. solairuan? Bai, Ados, beraz, Galdakaon ospitalera joan behar izan da, 3. solairura egin. Bai. Solairu bizitatu nahi izango da. Espero segoti hor, bai. Ez. Niri dagokidana bada Galdakao. Bertatik ateratakoan, denbora pasa, irati? Zer? Danetik, mendira, korrika, eskalada, noizin behin. Baita ere. Ados, anezuk? Ba, neupe antzera. Hosti, igual destakauko neuke apur bat. Arima bikiak nola baita, ez da? Oso desberdinak. Desberdintasunak ere badaude. Bai. Ikertuko dugu hortan ere. Nore ideia izan da dena den, Miluzera etortzea? Igual niria, bai, ni konbentzidu notzu. Bai, Bai. Bueno, eta oso ondo pasako dugu, Bai, Akaso ditutxo pizka bat ere, eraman. Animo bikote, zortean. Eta urgentzirik egon ezin askoz lasai hau geratzen nahi, ja? Bai, hemen daude, hori da. Hau entzun eta batzutan berotu algaralako. Miluzeko zakuan gaur adi, 78.000 euro! Ia hauek ere ikasita dagoaten Iazki. Probatuko dute, ensaiatu gabe. Bai ala bai?
Bai gara bai? Lehartioa ikazizetik, markineko gure lagunak. Bigarren bien. Ondo. Hasiko gara? Puntuak biltzen, horretara datoz, lanera datoz gure lehiakideak, arrastoz arrasto. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa, Uxu Endika, ez du fotosintesirik egiten. Animalia. Arriak. Iratiane. Txerria. Ez duzu egunero ikusiko. Arima, ezakit. Eguzkia. Lainoa. Ia honekin. Nahiko gautxoria da. No, gautxoria da. Txaguzarra. Ilargia. Izarra. Batzuk oso gertu, Ez da eroia, baina kapa darama. Paso. Ez? Ontza. Batman. Kontuz, Odola esan eta agertuko da. Dracula. Vampiro! Vampiro, Dracula, ondo. 60 puntu. Ez zaio baratxuri zopa gustatzen. Horlako arrastoa. Ba, niri hau gustatzen da. Bai, Bai. Gero markak eta. Bueno. Eneko gaizka. Bigarren taula. Lehenengo arrastoa, batzuetan urrutitik ikus daiteke. Hortzimuga. Ondo. Iratiane. Eguzkia. Gezurra. Bale, txarto batzuk ez, Gauza asko aurkituko dituzu barruan. Asko. Kutxa. Gehiago. Mundua. Esne bidea. Ez duzu sekula ukituko. Hegazkina. Atmosfera. Usu Endika bero erreten zuek. Erreten. Lehengo erantzunean. Esan dugu. Paso. Esnea bai, edaria ez. Galaxia. Oso ondo. Esnabidea gure galaxia da, lurra dagoen galaxia, baina galaxia asko dauz. Ondo, Hirugarren, taula, lehenengo arrastoa. Iratiane. Zuri beltzean ikusi dut beti. Argazkia. Beia. Txakurra. Dalmata bat. Begiak dauzka. Ilargia. Artz panda. Panda hartza. Oso ondo. Oso ondo. 80 puntu. Uxu Endika. Engartxo hasi gara. Atzetik aurrerako bidea badakigu. Gaur erososiago, emintzioa gorduan erlaxa duta, ez da? Ja, gustatu zego emintzioan Segun, zein dire. A ber. Ikustagun bartu lekua. Eta eneko gaizka, zara uzarrak bestaldean. Eta ikustagun, zer dagarren, lehenbiziko ariketak, denbora. Pentsatu, eta hasi. Tiratxina, txarrangoa. Bai. Tiragoma, bai. Tiragoma bat. Jatekoa. Belarriakin. Platanoa. Zuritu. Bai. Mandarina bat, naranja bat. Ez. Burua. Lepoa. Burua moztu. Guillotina basango nuke, baina ez. Platanoa ere. Ez da platanoa ez. Burua, lepotikan, oina, iztarra, gerrilla, janitea, pozoia, ez. Jatekoa fruta bada, baina ez da fruta bat, pozoia. Hirugarrena. Hiltzeko.
Meditatu. Ez, koroazio bat, ezkontza eskatzea, erregina bat, ez. Ez, ilunau. Ilunagoa, koazulua. Ez. Zen erraza, Arkulekue. Bai. Sektako gurua eta jarraitzailea. Bai. Sekta bat. Langostino bat. Tarrainska. Otarrainska. Burua jan, klaro. Claro, buruek endu. Chupatu edo. Ez txupeten, endika. Hor dauz, mundua bita manatzen da, bai, burue txupeten da binak edo ez. Medikoek ez dela komeni, erizain ez erriot, burua? Bai. Ez. Ez? Ez omen da ona, Gibela eta bizotza eta hor dakoz? Zerbait omen dauka, bueno, dena dela. Jan. Egin nahi duzuena. Bat, hogeina, puntu. Lehen bakarra, irura gorain, zeneko gaizka? A ver. Ja ba, zuek aktore lanetan, iratian, Estaldean? Venga, espabila, Ja ba, demora. Gidatu, autobusa garbitu. Kotxa garbitu. Auto garbitu hori bai. Bai. Jan, bete, Betekada. azetu. Bai. Bete bai, zehaztu. Tripa bete. Sabela bete. Bero. Urdaia, sabela ondo. Vale. Hegazkina. Eta kontrola. Aduana. Vale. Segurtasunekoak, bidaiaria gelditu. Vale. Bai. Bai. Oso ondo. Gaizkak estudiar terapiarik imintzioka, jarrita. Beti hartzen du, hori gauzek egiteko. Bai. Ondo? Danak? Ana, irati ondo, ez da? Bai. Markagailuak estreinatu 60 puntu! Ze trago txarra hori, aireportuan, Eta ez dara mazu ezer. Bueno, nik behintzat, baina... Beti zalantza. Igual sartu doztia. Burroan, eraman gau zerbait, ez da, lasai joateko. Artu lekua, erizainok. Eta bestaldean, txantrearrak. Oazen, Imintziak, beldurri gabe, demora. Ikusi, banatu lanak. Horta garbitu. Eskuila. Bai. Arrainat. Jaten duguna legatza. Bixigua. Antxoa, sardeina. Sardeina. Beste modu batrean, Zelan, bai. Arrain bat jaten duguna... Karramarroa. Ai. Zer da? Karramarroa, ez da? Ez? Txirlak edo... Muskuluak. Ez? Ostrak. Ez. Zer dauka eskutan? Pintza batzu. Bai? Orduan? Biaina. Pintzekin? Pintzak? Bueno, ez di Betzika pintzek. pintzak, ez, bueno. Hirugarrena? Bize batera? Zaldi gainean... Zaldia bai, eta? Zaldia eta... Zaldi... Zaldi gainean da bin. Zaldiak eta ferratzailea. Bai. Bai? Venga, bat falta. Ze arraina, a ver... Zuzia! Zuzi! Hartu lekuen. Bai. Makintxoak ziren jateko. Bai. Makintxok hartu guzti igual sojatan. Bai. Zeona, zuzia. Bai. Bueno, ondo. Hane, sushi zalie? Gero eta gehiza. Oso ondo, ja, daia gaurkuta gero, ja. Hori. Sushi zeure bururi. Iguales, Berrogeina punto, pazuek! Eroglifiko batzuk. Nok nahi dauz eroglifiko batzuk. Hauek ere gordina dira, Bai, ez da? Gordin. Gordin. Bai? Lehenengoa, denpora. Barkatu ez dut. Txamponik. Aupa! Magia egin dugu artxila murtxila, txanmagoa, txanpon. Teletubi horren izena poda, txanpon. Eta Iker Galartza, ik. Herria behar genuen, txamponik, bikain. Ez azkarra gaurrengo. Epa, ez da sarretu eroglio, bendika. Bigarren eroglifikoa, denpora. Navigazioan trebeak ziren. Eskoziarrak, Ai, bi ai,
Ez? Aia... Bi badera erantzuna nezati. Zer da? Nola esaten du? Bale. Errege bat ikusten dugu, eta Charles, Inglaterrako erregeari King deitzen dio. Inglesez hitz egiten duelako. King, be king, eta batzuk, bikingoak, bikain. Erregeari mi ere. Mi? Nora, ni, nero ni. Erregin zuek. Nafar, errezuman, 1 puntu. Eneko eta gaizka, agertuko da igual baten bat, familiako oraindik ez dugun aipatu. Dinot. Ahor, ja. Dinot, Agertu dira. Gero azalpenak, Eneko gaizka, lehenengo eroglifikoa, denpara. Zer da zure ama? Kimikoa. Kimikaria. Oso ondo. Miki alderantziz, kimika eta Arianari nakenduta sodiaren ikurra, kimikaria. Oso ondo, Ariana Grande. Ariana Grande. Gaizka, ez, bereziki. Zuen ama? Ez da, Ariana ez da. Ez da. Kimikaria? Kimikaria? Bueno, ingenieritza teknikoa kimikako berezitasunean. Bai, Benetan? Bai, peritua, garai arteko peritu kimika. Orduan asmatu du? Bai. Botiak ditu? Guau! Bigarren eroglifikoa, denpara. Nire laguna beti dabil. Ok. Ok, baderantzunen zatik? Ok zein da hori. Nor da? Bai, Sagardoi. Izena? Sagardoi. Izena? Eta gero? Okande... Gero, behien? Bai. Bidean. Bai. Ok. Okeneko da. Okerreko bidean. Bai. Eneko zan. Ko estiluan alderantziz irakurrita ok. Eneko Sagardoi eta eragiketa egiten dugu. Ene hori aldatu erregaitzik. Erreko, ok, erreko eta bidean hori asmatu dugu. Anderra naia da. Ander ere ipatu duzu eta, baina, bueno, ez hain bide okerra ere izan. Bueno. 50 puntu, zara uzera. Amaitzar egongo die, gai, super arrakastatxu Madrilen, Eneko Sagardoi antzerki barriarekin. Pasada bat zeuna da. Ondo. Iratitane, dorrez gain igual orain iluze ikusten dago. Oso zali delako bai. Zelan zauzi, Eroglifikoek asmatzeko gogoz? Oso ondo. Neskak, lehenengoa, denpora. Denok eman dute... Pausoa. Osatu. Pausoan. Pauso? Zemat? Pauso... Zemat? Pausoak. Pauso, bi pausoa. Biez, zemat? Pauso? Pauso. Zemat uso? Pauso bat. Bai. Paumen izkeran ez da uso bat. Batzutan usoa da, bai, gaur uso bat. Zan? Pauso bat, oso ondo. Bertan zineten, eta. Bultzatxo bat. Oso ondo. Utzadi. Bigarrena, iratian edenpara. Oporretara joatea, bai? Abetu. Beatu. Abetu. Abetuan. Han, baina, non? Abiatu. Ez, anon? Aben. Bai? Turan. Aventura. Bai. Aben, bebarruan dagoelako. Aben, eta nora due aben hori. Tura. Aventura, oso ondo. Kostata, Baina biak. Hortxe. Ondo, 1 puntu, bikote. Eta eroglifikoak barkatu, zazpiki bat orain. Pakik bidali digu. Eurretxu Zumarragan ospatzen den Santa Lucia zoka ferira joan zen. Eta eskaintza berezia bertan topatu zuena karteltxo batean. Hemen txikusiko dugu iruditan. Kartelak baitio, sendatu txorizoa. 13,85 euro kiloko. Benetan? Bueno, bai, txorizo jurado, gazteleraz. Bestela, bueno, eskaintza batean. 13 euroren troke, sendatu txorizoan izerrakit. Txorizo jurado. Eta hau zingo dugu hemen. Eta hau papaki txadoro. Sendatu txorizoa, Oso nada, Santa Lutzeko ferizen ibiltzeko. Bai. Sendatu txorizoa. Eslogana, zatoz eta sendatu txorizoa. Sendatu txorizoa. Ni luzeko esku. Atzenatu ezazu, esku honetan dago zure. Osondo, bai. Abizatu barik, hola. Zuztean. Guau. Hori naiz teknika berriak eta erabiltzen. Abizatu barik, geratu gara danok. Oso ondo, Abizatu gabe askotan. Bai ala bai? Bai.
Ondo, adi dauz. Ondo. Bai, ala bai. Uxu endika? Bai ala bai? Bai. Bai, oso ondo, komodina, eta aukeran? Bai. Zuentzat, lehenbiziko eskua. Elorrioko hilerrian irakurria irati erne. Bueno, erne denok. Ze ikusentzunezko azten da? Sintonia honekin. Guazen. Goazen. Udarikonera, bat bikit lau, guazen. Goazen. Oso ondo. Azteina nahi nuena? Ez, Adin txarra daugat guazen erago. Anaizarra. Ez da hortan ere? Ez, Eba. Zein da, Argaziko herria, Bermio, Utriku, Pasaia, edo Ondarroa. Bermeo. Antzadako argazki horretan, Lekitxo. Ez da. Txalo edo bat! Orain, dagoenetatik bat, ez? Ondarru. Ua! Oso ondo. Jakinda! Gaitza, hori guztiak jakinda, nora dauden harremanak Lekeitio eta Ondarruren artean. Bueno, ondo. Bakearen alde beti gu, Ze koloretako da Nigerreko banderako erdiko puntua? Berdea, laranja, urdina, beltza edo Lekeitio? Laranja. Eta musika? Kreskitinak, Nor gabesten du? These Arms of Mine kanta. Sam Cooke, Marvin Gaye, Otis Redding, Ray Charles. Ray Charles. Yes. No. Rockeru haue. Ray Charles. Sam Cooke. Bigarren erregotea. Otis Redding. Oso ondo. Ondo. Ka. Irati, izan zara? Hilerrian? Bai, baina... Ta? Ondo, politxa. Vale. Baina esan ez du asatuko. Kanpotik ikusteko. Kanpotik ikusteko. Hobeto, Politxe. Uxu endika? Ze egunetan ospatzen da Euskal Jaia? Zautzan! Irailaren 10ean, urriaren 10ean, urriaren 9ean edo irailaren 9ean. Iraia beratzi. Usu eta handika. Horai zalantzak. Iraiak 9? Bueno, hortxe laguntza. Euren eskua baita, beraiek abiatu, beti kasu honetan, eta askatzeko aukera ere beraia dute. Elorrioko hilerriko sarreran dagoen idatzi bat. Aurrera? Bai, segi. ACDC-ren ze kantu azten da horrela. Baizta? Highway to Hell. Oso ondo. Karo, euskaraz dakinik hau? Karaokien itzen den du. Erraz bizi, errazil. Gero errepikak zion? Zutan gaude? Ez. Bai. Zutan gaude, horra otra vez. Bueno, Oso dena. ondo. Uxu endika? Ikusten zen duen? Ni noski. Karaoke ez. Esaten nuen, Ilazki, nik egun ematean lan egingo du berarekin. Zen ondo. Eta begira orain. Andrigaz, bai. Uxu endika? Txalo batzuk, ono aldidatek, baina, bueno. Nola esaten dute karea, sakanan, zainarta, galtzina, olarea edo lanbera? Galtzina. Oso ondo. Askatzen trebeak zarete batzuek. Ez dugu ikusi? Elorrioko hilerriko sarreran dagoen idatzia. Bai? Ez? Ez dugu. Aurrera? Zein ez da 5 izarreko hotela? Londres hotela, Melia Bilbao hotela, Akelarre hotela edo Maria Cristina hotela?
Melia Bilbao hotela. Rebotea. Londres? Osondo. Bikain. Eneko bota ino dugu. Pentsakor, eneko gaizka. Beste bi aukera besterik ez dira geratzen. Probatu. Bota. Saiatuko da. Labur, larri eta kontatuak dira gure aurreko egunak. Zuzena. Eneko ikusi zu akatsa zein dan? Badago modu bat ikusteko akatsa. Horiek badaude. Haze ikurrak biztu diren. Zein da argaziko abeslari italiarra? Andrea Bocelli, Claudio Baglioni, Ero Ramazzotti edo Umberto Tozzi. Eros Ramazzotti. Si pastas en un par de canciones. Eta... Vale. Horrekoen akatsa ikusi da? Labur, larri eta kontatuak dira gure lurreko egunak. Lurrean bai. Bai! Komodina! Txantreara. Eneko gaizka, biderdi egin da, besti egin, baina aurreko horretarako A guztiako azteuden ja. Venga, biernesko azteuena, eta amak beti esaten zigun. Entzun hau azteko. Zenbat aldiz entzun dugu na? 18, 10, 12, 16. Ondo ziak. Ez dago, aukeren artean berriz ere. 16. Hori bai. Ez da ben aukerak botatzen. Bide berriak esploratzen. Joko berriak. Bai. Zein udalerritan dago Donostiako aireportua? Oiartzunen, Hondarribian, Hendaian, Irunen? Barkatu, Hondarribian. Oso ondo. K. Nola esaten diote asmari lekeition? Marruna, larruna, txurruna, asmurra. Marruna. Iratian errotea. Txurruna. Oso ondo. Zuek txurruna erabiltza zoia? Musika apur bat. Eneko gaizka. Zein hitz eskutatu dugu? Sirena, beldurra, zarata, ekaitza. Beldurra. Iratiane. Ekaitza. Duzu handika? Zarata. Ara? R. Eneko eta gaizka, zenbat zentimetro ditu munduko txakur bustanik luzeenak? 80,6, 70,4, 86,6, 76,8. 80,6. Iratiane. 76,8. Ondo. Erizain albaitari. Hirugarren solairuan denetik gertatzen da. Iratiane, eskatzeko aukera? Edo ez? Ez. Eneko gaizka, beste galdera bat. Zein ibai pasatzen da Izabatik? Irati, Belagua, Belabarze, Aragoi. Erdiko bilekin, no? Baina zalantza zekan. Izaba? Belabartze. Iratiane? Belagua. Osondo. Geroz eta argituago, esaldia. Iratiane? Eneko gaizka, zegontza galdera orduen?
Zein zuhaitzen ostoa da? Aritza, urkia, pagoa, ezkia. Urkia. Eskia. Errobetea. Pagoa. Eskiaren atxiki jau bai, oso ondo? B. Gutxi bendik azer? Bai, lire askatzen saiatuko gara. Erortzerakoan, eskuak libre eduki bada ezpada. Ondo! Komodina! Esango zenuke, zer poema liburutik ataratute dagoen hau? Esango zenuke, Luxibea? Libe Goitia. Ez dut irakurria. Pasfatun, gustatuko zaizu asko. Ba, zoragarria, oso ondo, komodina. Erori esku algirre ez inor eraman arrastan. Bai, oso bolitxe. Poesia hemen, Ondo? Komodin bat? Ojalá. Bueno, ba, iratiane, hau zuen eskua. Adituek diotenez, zer? Zein da argazkiko zine zuzendaria? Telmo Esnal, Asier Altuna, Aitor Arregi edo Jon Garaño. Zai? Aitor Arregi. Egotea? Jon Garaño. Apa, Zarautz? Zarauztarra da, Telmo Esnal. Iba? Oso ondo. Kontatu aldot sekretu bat? Seguru. Dinot, Telmo Esnal, Jon Garañorekin batera, pelikule barri zen, beste gunean Platonetan egon die. Bai? Grabatzen. Egia da, eta parkalekuan, eta... Igual ezin desan, baina, bai. Boa ertuko gara? Ez. Ez. Hori esan Gato aldatuta, bai. Segi balanean, iratian, Gazte bat, droga zitzen da, atrakoak, ikete terrorista bat, denak paperetan daude, zu, atrapatuan de. Ze talderena da kanta, neu gorriak, zarama, dut, kortatu. Ez duzu inoiz ezer gulertuko. Zarama. Kortatu. Oso ondo. Te. Haupa erizainok. Ze izan zen Euskalduna eraikina, jauregia bera, izan aurretik, museoa, ikastegia, txatartegia edo ontziola. Ontziola. Oso ondo. Letra eta musika. Agian bai, agian ez dakit ondo zertan nabilen. Zein da bezlaria? Ibai Etxebarria, Marko Zuntzeta, Keu Agirretxea, Gartxotun zain. Gartxot. Ez da Gartxot. Marcos Untzeta. Hala da. Oso ondo. Zena denpora, Marko Zuntzeta entzumarik. Adituek diotenez, oraindik ezagigu. Ze kiroletan aritzen da Ali Raisman estatuatuarra. Izoz gaineko irristaketa, gimnastika erritmikoa, gimnastika artistikoa edo baleta. Gimnastika erritmikoa. Izotz gaineko irristaketa. Gimnastia artistikoa. Ondo. Eta O, eneko gaizka zuentzat, aukera. Aurrera ba, eta musika. Izkaleratu zen Village People taldearen abesti hau, 1982an, 1978an, 1984an, 1981an. 1978. Oso ondo. Nahi diskoa daukazu etxean eta... Ze gorritzapen, Adituek diotenez, eta azalpena, hilearen zaintzan askok kontuan hartzen duten gomendioa da. Hortxe, bueno,
Gauza batzuia argituta. Aurrera. Ze herritako udaletxea da? Alegia, Ikaztegieta, Larraul edo Alkiza. Alkiza. Errebotea. Ikaztegieta. Alegi. Ondo. Ondo. Tolosari gertu, igual lanera bidean, gaizka. Saiatuko zarien? Erne biak ere, hile kontuak ere aipatu ditugu, adituen esanak. Saiatu nahi duzue? Ez. Aurrera ba, iratian, Zein da Demi Lovato abeslariaren benetako izena? Demelsa, Demia, Demba edo Demetria. Jo, Demetria, imaginatu, Demia. Demelsa. Demetria. Txakurra australiarra. Bai, Demetria Lovato. Guau. Amuma deme. Hori? Honekin? Ba, boten berdion zerbait. Bota? Zerbait bota berdeu. Ba, bota? Ez. Ez? Ba, venga, botengo dugu. Bazema? Ilea, hilbetean moztuz gero azkarrago azten da. Bitxura hona du horrek? Hilbetean, zaneik, Noski! Ez ondo! Gogo bina, altasen entzat. Eta 500 euro barik aholkua doan, egize da. Egize da? Haze hilea biek ere, Bai, guk mozten gendun hemen telebistan eta hilbete ilargiarekin eta egize da. Orduen, azkarrago nahi duenak hilbete markagailuak. 540 puntu eta 2 komodin Iruñean. 340 eta komodin bat. Zarautzen, Elorrio Gizaburuaga, 390 komodin barik. Ezer erabaki barik, abantaila, txantrearrek hori horrela da, neska karrizkatu egin beharko gara, baina aukerak. Zein da zuzena, 11 kontzeptu sortzi zuzen 3 oker, eta lehenengo errondan, 40.000 biztanle baino gehiago dituzte. Gasteiz, Barakaldo, Donostia, Irun, Biarritz, Santurtzi, Eibar, Iruña, Durango, Bilbo, Getxo. 40.000 baino gehiago. Iruña. 110.000. Donostia. 182.000 honek. Bilbo. 342.000. Gasteiz. 250.000. Barakaldo. 98.000. Irun. 60.000. Getxo. 75.000. Eneko eta gaizka, 3 akats, erantzun zuzen bakarra. Komodina. Arriskatu bari, komodina eta Santurtzi. 150 puntu, ondora irita komodina. Bigarren erronda, ez dauek erantzuten hasi, eta bigarren errondan jakin nahi duguna da, Senpereren mugakideak dira. Donibane Loitzune, Azkaine, Arrangoitze, Zuraide, Aetze, Ustaritze, Donapaleu, Ainoa, Sara, Bokale, Lekorne. Gu aztegea. Sara. Senpereren hegoaldean. Ainoa. Iratitane. Bai, Ainoa. Elkar laguntzen ari zarete. Usu eta Mika. Donibane Loitzune. Mendebaldean. Eneko gaizka. Azkaine. Mendebaldean hau ere. Iratiane. Zuraide. Ekialdean. Ustaritze. Mugakide hau ere bai. Aetze.
Erantzun zuzen bakarra Iratiane, komodin gabe iritsi gara, beraz, arriskatu eta taulako puntu guztiak irabazteko aukera. Bokale. Ez da zuzena, herri gehiago baitaude tartean. Usibeten dika. Komodina. Arrango hitze. 150 puntu bertatik. Iratiane, 3. erronda daukagu. Araban daude. Lagran, Gaubea, Lantziego, Adios, Artziniega, Asparrena, Zigoitia, Urkabustaitz, Arnegi, Arrokiaga eta Leza. Zigoitia. Zuia Gorbei aldea eskualdean. Gaubea. Añanako kuadrilan. Lantziego. Arabako Herrioxan. Iratiane. Urka Bustaiz. Araba ipar-mendebaldean. Asparrena. Agurengo kuadrilan. Lagran. Toloñoko mendilerraren oinetan hau. Arnegi. Nafarroa berean dago. 2-2, Usibeten dika. Arrokiaga. Zuberoan. Eneko eta Gaizka. Artziniega. Aiaraldean. Planto egiteko aukera edo osatu. Leza. Adios. Ez. Osando! puntu. Bazken markagailuak sokatiraren aurretik. 680 Iruñean aupazuek. 680 Zarautzen. Elorrio Gizaburua 380. Elorrio Gizaburuagatik etorri gira bi erizain jator. Eta iritsi bezala bukatu da abentura. Iratiane, zer moduzkoa izan da, esperientzia? Ondo, posik. Bai? Bai. Zelanak fina egin dituzue, egia da bizilagunak ere beste solairuetako erizainak sotrebe aritu direla. Baina, Ane, merez izan du? Ze, etorri zara Iratik alaskatuta. Bueno. Baina, pozik zoaz etxera. Bai, oso posik. Bai, ez da? Arratzaldi aprobetxa dute. 3. solairutik beste norbaitik deialdia egingo dugu? Egingo diogu, datorrela bere ere? Bai. Danei. Bai, bai. Binaka datozela, eh? Bai. Erizain bikote gehiago nahi dituguta. Iratitan, eskerrik asko animatzea erren, ederra zuek ezagutzie. Opa, bikote, mi esker! Zaharrak berri, gaurkoari dagokionez, Usibeten dika, hortxe? 10 eta 11 garrena ere iritsiko da. Eneko Gaizka, ondo, Pixkanaka. Ia. Bai. Ritmo honean, atzetik, gaur ere erantzuten lehenak izango zarete alegia sokatiran, baina badakizu arauak, ez da? Guazen ba, sokatirara. Denbora. Nongo hiriburua da Nairobi. Kenia. Zuzen. Zenbat haragi gramo daude, haragi kilo batean? 1000. Bertsolarik idatzi zuen Izurritea liburua. Arkaitzkano. Honintzen beitak zein da naturaren kolorea? Berdea. Noski. Zein hiriburutan antolatzen da Gutun Zuria literatur jaialdia? Bilbon. Bai. Zeren onomatopeia da tirrin. Txirrindara. Txirrina, bai, ondo. 1980ko hamarkadako ze urtetan egin zen bai euskarari ekitaldi handia? 83an. 88an, ze neurritan neurtzen da garagardoa Euskal Herrian? 10 gramo. Litrotan. Ze herrialdetan dago Angkor Wat tenplua? Paso. Kambodian, zenbat bokal desberdin daude Agirre Urreta abizenean? 4. Bai. Zein da, Alaitz eta Maiderren 1000 galdera kantuko letraren egilea? Alaitz. Maiaren Lujanbio, zer dira arrainen gorputza estaltzen duten plakak? Eskamak. Ezkatak, ondo. Nola du izena Ipar Euskal Herrian antolatzen den laborantza iraunkor eta herrikoiaren azokak? Paso. Lurrama, zeren usaina du, batez ere tiramisuak? Kafea. Kafea.
Porrusaldaren zatia da eta Neomak musika taldearen azken kantaren titulua. Zer da? Salda. Ai. Nola deitzen zaio txirrindulariak banan-bana ateratzen diren proba motari? Erlojuz kontrakoa. Bai. 1980 gora, ze urtetan sortu zen Euskotren enpresa? Paso. 82an, zein da olibaz, piperminez eta antxoaz osaturiko pintxoa? Gilda. Zein da danzon, dantza estilotik eratorritako Kubako erritmo dantzagarria? Paso. Txa-txa-txa, zenbat gurutze daude Georgiako banderan? 4. 5, zein euskal egunkarik aldatu du berriki bere itxura? Berriak. Ondo. Zein pigmentuk ematen dio kolorea gure azalari? Melanina. Zuzen. 25 gora, zenbat herri ditu Gipuzkoako Tolosaldea eskualdeak? 27. 28, zein aldetan daukagu apendizea? Eskubian. Do. Zein da greziar alfabetoaren 5. hizkia? Paso. Epsilon, zenbat amartar ditu pi zenbakiak? Finito. Ondo. Zein herritan jaiotzen Ainhoa Hernandez eskubaloi jokalaria? Eibar. Barakaldon, zenbat da bat, gehi bat, ken bat, bider bat? Bat. Bai. Zein da tatin tartaren jatorria? Paso. Frantzia, ze izenekin da ezaguna hile latza duen ardimota? Latxa. Ze kiroletan izan zen txapeldun Iñaki Bijandi, 1986an? Pilotan. Ziklokrosean, ze koloretakoa da Pokoio marrazki bizidunaren jantzia? Urdina. Zuzen. Zein da Antxon Telleriaren bigarren abizena? Paso. Lopetegi, nor da Arantzazuko apostoluen frisoaren egilea? Oteiza. Bai. Ze hiritan zendu zen Pablo Milanes, kantautore kubatarra? Santiago. Madrilen, ze urtetan egon ginen Euskal Herrian 40 aldian? 2008an. Zuzen. Ze disiplina artistiko jorratzen du Estibaliz Urresolak? Eskultura. Zinea, jarraitu atxotitza, lurrak hazi eta lurrak? Bizi. Jan, ze koloretakoa dira Googleen 2G izkiak? Korriak. Urdinak, ze erabilioi dugu arrautza frigituan bustitzeko? Ogia. Ogia, zuzen. Ze herrialdetan aurkitu ziren ozpinaren lehen arrastoak? Txinan. Egipton, ze jartzen da hitz baten erroaren aurrean? Paso. Aurrizkia, nongo dirua da Tugrika? Paso. Mongolia, ze hiritan dago Santelmo Museoa? Donostian. Bai. Zenbat hilabetetakoa da elefantea Afrikarraren umealdia? Paso. 22, ze esan nahi dute GITB siglek? Paso. Goierri irrati telebista, zein ozenotan daude Azore uharteak? Parean. Atlantikoan. Barea, esan duzu horrena, ze musika tresna dute iganako txamponeko. Itxaron, ze sokatira, beste txaloaz, hau batzuek! Uxibendika, eneko da baizka ze ikuskizun, eneko da baizka uxibeta endik animatzen ere bai. Eta bereziki barea izan, Ez da batere barea izan. Ze modu, uxibendika, ze tentzio. Oso pozik horrelako batekin egin da. Oso ondo, leia hemen, leia sanoa gainera, eta ze lehiak idonak zareten erakusten danok. Hau pasuek, urrengo biluze arte. Bigarren saioa, bigarren finala. Olako egurra, olako espala, eta hori guztia, eneko gaizka, dotore. Ondo. Ondo. Lanak bikain egiten, aurrekoan. Zagurik ez, baina aurrezko galdera asmatuta. Gaur, 11koa ere osatuko bagenu. Erne, etxera, 68.006 euro. Eta hori ezpada, etxera eramango dituzue. Lea Artibaiko gure lagunen txaloa! Markine! Zondo! Hau batzuek! Eneko eta gaizka, liburutxu bet, oso guztia irakurri zuien orain gitxi. Edo lan, historian. Nik ez dakat liburuak irakurtzeko itura ondirik handa, ez dakit azkenengoa zen irakurri nuen. Eneko? Ez dara, baina azkenengoa irakurri nuna, unibertsitatik bihali zuen bat, irigintzan legean inguruan, osake... Ez da oso guztua irakurri nuna. Eukiko segi seguru, liburutegiren bat etxean. Zuepe bai, etxekuek eukiko segi hor liburutegitxu bet. Atera orain mobila, aplikazioa gurekin batekin, iritsi delako momentua. Eneko, gaizka? Sorte hon. Liburuak plazaratzen dituzten euskal argitaletxeak dira. Denbora. Arriet.
Xoxoa. Susa. Pasaztaite. Gor. Txertoa. Agorila. Katakrak. Txalaparta. Forbidden Colors. Maiatz. Aldizkarila bai. Aldizkarila bai. Jarri argitaletxea baietza. Egiaztatu, ariketa eta... Bostakatx. Ufa, maiatzez. Maiatzez. Vale, baizatu. Zemutizki, katakraka gorila eta maiatz. Buah, okerro. Venga, zemutizki hauleno. Jarri lemezela. Epa, eman jok. Eta hori horrutzi? Egan baizatu. Venga. Bai. Forbidden Colors aldaren diatukiz. Zeiakatz. Igual danak aldatze baitu. Azkarre, demua gutxiak hau, Aldaketak egin? Eneko eta gaizka. Amaikako da, jarrita, urrezko galdera. Euskara utxez plazaratu dute bik denbora. Euskara utxean zeintzuk. Maiatz eta txertoa jarriko nituzke. Txertoa. Zemuz? Eneko gaizka? Galduta, bai. Disketxiak, aldizkariak, argitaletxiak... Txakurrak nahiago. Antza bai. Ez, hau nahiago. Honek irizpide gehiago genuen, baina ikusi dugu ezetz. Txalaparta. Bai, zuzena da? Liburuak argitaratzen 35 urte daramatza Tafallako argitaletxeak. Garazia Rula, editore, espartzak utzita, ezin besteko, argitaletxe bat. Susa. Bai? Bai. Honek 40, bete ditu. Iñaki Irazuren poesia eta Jon Alonsoren novela dakartza urten, besteak beste. Leire López, Silvaga editore, Gorkarresek utzita. Bulegoa zarautzen, bueno. Nire argitaletxe FAP zalantzabarik. Ondo. Maiatz, bai. Laurogeiko hamarkadan Baionan sorturiko argitaletxea. Arrietere, baiezkoan, jarri dugu. Zuzena da? Mangak argitaratzen dituen komikia argitaletxea. Arriet. Txertoa argitaletxea. Bai? Historia, antropologia, arte eta sukaldaritza gaiak plazaratzen ditu batez ere. Zerrez, txertoan dana dau. Gor. Ez ezkoan jarri dugu? Diskak, musika. Batera eta bestera ibili gara. Bai, auskalo. Liburuak plazaratzen dituzte, galdetzen gabiltz. Gorren liburuak plazaratzen dituzte? Ez. Zuzena da? Disketxea, mitikoa, 3 hamarkadaren ostean, ibilbidea itxi berri duena. Gor, bai. Pasaztaite, baiezko eremuan. Itzulpenak plazaratu dituen etxea.
Katakrak. Ezagutuko dugu, katakrak. Eneko gaizka. Ez zait ezagunin. Iruñan, liburu denda, egoteko leku, jatetxe, oasi... Kooperatiba. Bale. Txinguna jundia. Baina, argitaratzen ditu liburuak, ezezkoan jarri dugu. Zuzena da? Hasi dira, eurek ere liburuak argitaratzen. Bada, Forbidden Colors musikan. Musika? Agorrila Euskal Herriko diskoetxerik zaharrena beste alde, eta xoxoa ere musikan, bai, besteak beste, Robita itoizen diskoak aurkeztu zituen diskoetxea. Euskara hutsez plazaratu dute BIK. Hori izan da, urrezko galderan galdetu duguna, urrezko galdera bat asmatzea zer den badakizue? Zatik ez bi. Hori da. Maiatz. Baiezkoan. Zuzena da? Bajasta interesa Quintana itzulpenak eta Xusaren liburu danak euskaraz. Hau bazuek! Nego gaizka! Ez du apartekorik irabazi, €195 gehiago, bai? Eta oso argi, zuek ere, segi horretan. Hurrengo arte! Etxeko egia esan, eskerrik asko Regotiarren, zorionak azkarrenari eta irabazleari hau bazuek. Hurrengo arte!